Bitxia behintzat? Bada, iraitz gainera justo, zuke irraten ere entzun duzu Mikel Reparazek eman duen azalpena, eta galdetu egin du, eta bertan ez zekiten ezer, honi buruz? Bai, bintzat horrekin, idea horrekin gelditu naiz, baina goizan Euskadi Irratian egin diote Mikeli elkarrezketa, ez da, eta Japonen, Tokio erdian dagoen horrelako, denda ezagun bat omen da, oso ezaguna, eta katai bat omen da, eta pasa bat mentzela lehengo egunean, eta agate deuna entzuzuela, flipatu zuela, berriz pasa zela aurrakoan, eta berriro ari zera, orduan itxuraz, abesti hori behin da berriz errepikatzen ari dira, baina galdetu zuela, eta inok ez zukala. Eta gero badakizu Twitterrek zer daukan, aritik tiraka beste batek esan du, beste bidei batean Kyoton denda horretan kate horretan, entzun zituela euskal kantuak sartu zirela, eta esan zuten, zenolako antza daukan, Japoniako musikak, gurearekin, eta geratu zelarra, eta gero konturatu zirela, euskal musika zirela, eta antza balako bildumak eta ere egiten dituztela, eta Eta nasketak. Horrez, Mikel Erreparazioak esate zuen, itxuraz, ni egia esan duenean gogoratu naizela, baina ustakit urte bete den edo 2 urte den New Yorkeko moda desfile baten edo Londresekoan, baina Agate Deunaren, Santa Agedaren abesti erabili zutela, ez dakit hemengo diseinatzaileren batek edo behar bada hortik ezaguna egin ote den, da horrela bukatu ote duen Japonian. Auskalo, baina bai, moda zea desfile da baduka gogoan horre, baina uste hemengo diseinatzailea bezala. Niri burura, Eibartarra, baina ez dakit horrekin lotuta zen edo ez? Izan daiteke, bai. Eta kriston grazia egin dizu, justu ari nintzen zuei bidaltzen gaur zertaz hitz egitearen entorren, da hori entzun dut, eta Santa Ageda batzutan atzetik badatorrela gaia, eta, bizkate. Eta esaten, zen digun, koplei buruz ez dugu hitz egingo, berari buruz hitz egingo dugu, kopla eta guzti Japoniatik etorri dira. Tradizio handia daukan jaia, da gero ikusten hasten zara, baduelako paganotik pertsonaiak, laizter joango gara, santutik bebai, religiotik, nondik datorra udana, nortzan bera? Bai, oso ohitura, pixkat sinkretismo kulturala da izen zaio, ez da? Eta gila da, kristautasuna azkenan duela 2000 urte zabaltzen hasten denean, egiten duela aurretik zeuden beste tradizio batzuen, ordezkaritza, edo ez, hor pixkat aldaketa bat, batez ere mugarria diren egunekin, eta batez ere eguratxarekin lotuta daudenekin oso nabarmen gertatzen dena, ez? San Juan festak, San Juan izena jartzen zaio, baina horre badago udako solstizioaren jaia da, olentzero deituko diogu, baina neguko solstizioaz ari gara, ez da? Eta Santa Agedaren inguruan, niri oso kurioso egitea zaiz, Santa Ageda, San Blas eta Kandelaria. Gaur pentsatzen nuen, gure amama zenak entzungo balinde hemen santu eta hitz egiten barra batzu botako zituela, baina, pixkat neguko jaiak bezala lotzen ditugu, ez da? Kandelaria berez kandelak eta etxea berotzearekin, eta dauka lotura, San Blasek eztarriko kontuak eta zaintzen ditu, imaginatzen du jende ondio ibiliko dela korda. Bai, aratuztitako asteazkenien erretzen dalako. Bai. Izango da hurrengo eguestenien erre beharko da. Karo, baina urten ere pixkat arraro jauzi da, ez da? Neguko jai hauek tokatu dira, eta iauteriak iaia aste berdinean, ez da? Oso iauteriak oso azkar ditugu urten, odan hor badago pixkat hori, ez? Eta lotzen ari nintzenekin Santa Agedaren kontu hau, karo, kontutan hartu behar dugu Euskal Herrian, jatorrizko kulturan, momentu honetan, aste honetan, hasiko ginatekela lurra esnarazten. Ez da, negua pasa dela, negua joan data, ez dakit esatea gehi esasa izango da. Pasatzen hasita baikorrak izan ezkero. Pasatzen hasita da. Bitzatik gaurkoa ikusitza pixkat Euskal Herriko zelako Euskal Herria darra ikusten ari garen gaurkoa pixkat arraroa da, baina egia dena da, baina hasi direla egunak luzatzen, ez da, eta badatorrela udaberria ate joka dugula edo, ez da, eta gaur, eta festa hauek, eta inauteriak gaur ostegun gizena. Eta, ez, guzti hau nola dagoen azkenean, pixkat hori, eguraldiarekin, lurraren bilakaerarekin, eta horrekin lotuta, eta badakigu Santa eskean joaten denean, adibidez, makilarekin lurra esnatzen gabiltzala. Ez da horra, adibidez, badago, bertsio desberdina daude, batzuko oso izaera falikoa ematen diote makilari, ez da, eta ordan lurra ernaltzen ari dena esanaz, ez da, golpeka azkenean hor etorreko diren loreak, etorreko den guzti hori, pixkate lurra esnatzetik edo datorrela hori da teoria bat. Niri egia esan asko guztate zarata ateratzearena, ez da, pixkate egun hauetan hasten gara pixkate santu kontu hauekin, baina inauterietan ere bai, ez da, joareak, kanpaiak, makillak, eta hor badago pixkat, bizitza hori ongi etorria emateko kontu bat, ez da? Eta hau esan daiteke, Europa guztian bazegoela. Kontua da,
gero hori Santa Ageda santuaren figurarekin edo uztartuko dela, baina oso figura bitxia da, bere horretan, eta atzea joango gara nortzen Santa Ageda ikusteko. Lehenengo aipatu behar dena da, Ageda ez da izen bat. Ageda da, berez esan nahi du birtuotsua, edo zerbait ederra birtute handiduna, edo deskriptiboa da, edurne zuri esatea bezala da, bai? Eta itxuraz, Santa Ageda hau Palermon jaio zen, Sizilian, Kristo osteko 250an edo horrelako zerbait, eta oso neska etxe honekoa zen, etxe homeneko omen zen, oso virtuosa, oso neska ederra, eta Quintiliano izeneko senatari erromatarra, emperadore erromatarra itxuraz, nahiko prandatu da galitu omen zen neska hontaz, ez? Eta orduan basi omen zen, ez dakigu, gero nola kontatzen den, da ez dakigu benetan fitxa sartzen ari zen, maite minduote zen edo larrutan nahi zuen, ez dakigu, ez? Eta pixkat emakume hori berentzako nahi zuen, ez da? Eta itxuraz, Agata oso fededuna, eta berak esan zuen, bera ordurakoia maite minduta zegoela, Jainkoa eta maite minduta eta Jesukristota zegoela maite minduta, eta ordua, ez zuela, edo bezerra egingo Quintiliano honekin. Quintiliano hau moskeatu zen, itxuraz Afrodisia izeneko bateron batena, nik ez dakidala hemen mitoa, personaiak non hasten diren, pixkat oso rollo Herkules eta dira, ez dakidala zer den gizatiarra, zer den mitoa eta kontu, baina Afrodisiak itxuraz prostibulo batzuen, saiatu hemen ziren Agata bertara eramaten, Agata jarraitu zuen Jesukristotaz maite minduta egoten, bla, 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 eta azkenean Quintilianok egin zuena da, denok edo gehienok ezagutzen duguna Santa Agedari, pintza batzuekin bularrak titiburu guztiz estutu eta bularrak moztu zizkion, ez da? Eta gero bere gorpua sutara bota zuten. Eta pixkat oso ezaguna egin zen figura, eta gainera badago kasualidade historiko bat, dela justo Etna volkana, Sizilian dagoen volkana, urrengo urtean itxuraz standan sartu omen zen, eta iritsi omen zen Katania sarreraraino, baina ez zuen inorril. Orduan hor itxuraz izan omen zen Ageda santutzeko, kristau bihurtzeko historia guzti hau, ezta? Baina oso lotuta dago emakumen zaindariarekin. Danik bezarrola ez naukan, ikusita Euskal Herrian ez dugu behar bada horrela hain zuzen hitz egiten, nahiz eta eskualde batzuetan, da Nafarroan eta egiten den. Baina oso lotuta, bularreko gaitzei, haurdun dauden emakumeen zaindaria, oro har emakumeena, emakume ezkonduena batez ere, baina emakumeena eta erizainena ere bai, pixkate gaur egun behintzat nola gelditu den. Baina oso santu kristautasunaren barruan, nahiz eta izaera oso paganoa izan ikaragarri errez sartu zen. Martir hori? Martir hori da. Bai, beste bat. Beste bat. Da bez hor, harrituta gelditu naiz, itxuraz bihar, Santa Apolinia edo Apolineo edo lago beste santu bat omen da. Eta hau ere martirra izan omen zen, hau aginlarien santua da, ze itxuraz martirra egin zuten agin guztiak erauzi zizkioten. Gustatu zait, bialdu duzun, lotura bat bialtzen digu beti iraitzek, Santa Polonia, neskasarran patronie? Hori da. Guretzat ondo, edo zer. Eta gineko minentzat, hau zer, ez epentzat, lotute dagoela, edo zer. Nik egin loturaz dakit oso nola egiten duten, baina itxuraz Agata eta Apolinia ziren bi figura, biak osagarri egite zirenak, baina Apolinia hau desagertzen joan omen da, eta itxuraz Agata gartu omen du osotasun guztia, baina ni Apoliniaren asko, esan asko dut, ez dakit santori behar dugun, baina bai oso interesgarria, ez? Eta niri behar bada historia guztia eta inauterietan sartuko garela, eta aurreko urten bagatik egin hitz egiten egon hitzela, eta oso inauteri zela naiz, eta larun batean irtengo gara, eta edarki biliko gara, baina Santa Ageda bezperak badu beste punto bat, ez Euskal Herrian, baina Mediterraneoko herrialde askotan eman dena, eta bez Karo Barojak aipatzen zuena, apuntatu egin duz, matronalia erromatarrarekin lotzen zuen Karo Barojak. Eta matronaliaren ideia hau da, Santa Ageda bezpera horretan, Santa Ageda bezpera izan aurretik, pixkat izango da eguraldiarekin lotutako, ez dakizarekin lotuko zuten erromatarrek, baina hemen zen ordena soziala guztiz inbertitzen zen genero ikuspegi batetik. Hau da, iauterietan esaten dugunean aste horretan edo zer egin dezakegula eta boterek ere uzten digutela egiten, ez da, baina hori dela... Iraultzarako tartea dagoela, ez? Baina ez da ezer iraultzen, ez da, zelabaiteko KitKat bat, kakotxartean, bizimodu zoroaren egiteko aukera, baina eine hondean ordena sozialak ematen duen aukera bat da hori, ez da? Pixkat inbertsio rituak edo deitze zaizki, ez da? Inbertiutu egiten dira rolak, baina ordena soziala mantentzeko. Eta matrona
matronalia erromatarra, matronaliak esaten duen bezala, berdina zen. Egun horretan, emakumeek espazio publiko hartze zuten, eta espazio publikoaren gainean erabakiak hartu zitzaketen, eta horre egiten zen zelabaiteko antzarki sozial bat bezala, baina emakumezkoek gizonezkoen rolak hartze zituzten. Ez dutena asmatu da, gizonezkoek emakumenak hartze zituzten, baina bai bintzat emakumeak botere hartze zutela. Eta hau Espainiako estatuko zenbait herritan mantentzen da gaur egun ere bai. Eta ez hor, uste Segovia edo Zamora, ez dakit orain osondo zein den herria, Zamalarrana edo horrelako herri baten, eta gaur da eguna oraindik, egun horretan Santa Ageda bezperan emakumeak pleno hartzen dutela eta alkatesa izendatzen dela, ezta? Zamarramala, Segovia. Segovia. Gauza batzuk oraindik aldatu gabe dituzten seinales. Hoxe zen emakume bat alkatetza batean, ez dakit, egun batzutarako desordena edo iraultza txiki hori izan daitekeen egun, baina, bueno, ematen du baiet. Bai, ez esaten nuen, herri horretan baitxuraz emakumerik ez da egongo, ez? Ordena soziala oraindik horrela, errituak horrela mantentzeko, seguruenera tradizioak ere berdin mantentzen jarraitzen du, ze bestela jokua ere aldatu egin beharko litzateke, ez? Baina nik uste badaukala, bueno, ala ere hori da interesantean, ordena soziala ez dela iraultzen, ez da? Dela pixkat emakumeak, gizona jadarra jotzen, beste rol batzuetan, baina hurrengo gunean berriro leku berdinera bueltatzeko. Lastima, bestela horri gustu ardakioke, agian? Kontuz. Bai, ni pixkat eta horrela lotura, ez da, zuzena zeharka edo nahi duzuen bezala horrela egingo du, baina martxoaren 8an adibidez, greba orokorra dago emakumeen, ez da, greba feminista dago deituta, eta karo hori da helburua, ez da, emakumea normalean egual egoten ez diren lekotan, baina ez ordena mantentzeko, ordena hori iraultzeko eta aldatzeko baizik, ez da, ordena hori bere horretan egokia ez dela esateko, ez, orduan, bueno, pixkate testuinguru karnabaleskotik irten da, nik uste horrek badaukala, bueno, pixu daukala eta interesgarria izango dela, ez da? Baina bintza Santa Agedari lotutako honetan, bintzat hori betu zen gauza nahasten diren, jai bakarraren bueltan, ez da? Oso gauza kurioso da. Bilasi eskero bai. Bate bat behar dugu guk, bilaketari egiteko eskerrak. Eskerrak karteran, zauzen, iraitz, eta nolako kontu ederrak. Ekasten izkibuzun zatasun bako txien. Eskerrik asko.